Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik, hasiko gara ekitalditxoarekin. Lehenbizi, badakizu, ikusi duzu euskaltegi berria. Bisita gidatua egin dugu, batzuek parte hartu duzu. Eta, orain, ekitaldiarekin hasiko gara. Lehenbizi, Aekako, Helios del Santori emango diotitza, Aekaren izenean hitz egin dezan. Kaixo, Arratsaldeon. Jimeno Jurio Handiak, Navarra, Historia del Euskera liburuan hauxe kontatzen zuenez, durante el siglo XVIII, en la Cendea de Ansoain, los regidores y vecinos de Berriozar protestaron por tener como rector a José San Román. Estaban desconsolados porque no le entendían, desconocían el castellano. Berriozarren gaude, bai, Euskararen herrian. Bertan jaio diren Usue eta Eduardo, baita etorri berria den Aixa, kalera atera dira eta Berriozar alaze ezagutu dute. Liburutegia, eskola, osasun etxea, haurreskola, kiroldegia eta euskaltegia. Eskerrik asko eta zorionak Berriozarko udala eta herriari, mapa hori edukitzeagatik. Euskeraz bizi nahi dugunok, alazi nahi dugu. Bertako hizkuntza berreskuratzen eta ezagutzen saiatzen diren guztiek erraztasunak behar dituzte. Ahalik eta gehien. Berriozarko udalaren ahalegina eskertu nahi dugu. Euskaltegi duin bat, bere jarduna aurrera eramateko laguntzak, euskara zerbitzua, udal ordezkari euskaldunak, herritarrei zuzendutako bekak eta bar luze bat. Hori da bidea eta eskertzea baino ez dagokigu. Baita bideo horretan urratsa handiagoak emateko gonbitea luzatzea ere. Berriozarrek euskara ikasleak behar ditu eta euskara ikasleek euskaltegi indartsuak behar dituzte. Eskerrik asko eta zorionak. Mila esker egin, eta orain udalaren izenean Olaia Goñi euskara zinegotzia. Euskara plazara, euskara. Hainbesteetan kantatu dugun leloa, errealitatea bihurtzen ari da Berriozarren. Auzalor euskaltegia plazara ekarri dugu, Berriozarko eguzki plazara. Euskararen normalizazio lanean ezinbestekoa da auzolarrek eta oro Aekak egiten duen lana, beraz, aukera paregabea gaurkoa bere lana eskertzeko eta goraipatzeko. Eskerrik asko Aeka osatzen duzuen guztioi. Udaletxetik ere aspaldi daramagu euskararen normalizazioaren bidea lan egiten. Helburua argia da, euskaraz bizitzea. Ildo horretan oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun euskaltegiaren berritzea eta leku aldaketa. Egun, ametsa errealitatea da eta hemen dugu gure euskaltegi berria. Hau guztia ezin izango zen posible udaletxeko hirigintzako taldearen lana eta implikazioa gabe. Beraz, eskerri beroena Raúl Maizari hirigintzako zinegotzia, Patxi Diarteri eta Ricardo Pascuali, udal aparejadorea eta arkitektoa. Bukatzeko, udaletik berrizartar guztiek animatu nahi ditugu. Euskara bizitzera, euskara maitatzera, euskara erabiltzera eta nola ez, euskara ikastera gure herriko Auzalor euskaltegian. Aupa zuek, mila esker. Eta aurkezpenarekin bukatzeko probestuko dugu, mendi gutxira korrika izanen dugu gure herriko kaleetan. Eta horretarako Panpik eta Pepik egin dute aurkezpena eta ikusiko ditugu argazkiak. Dagoeneko badakizue korrika Andoaindik hasiko dela eta Baiona bukatuko dela aurten. Aipatuko dizuet pixkat mezua aurten Aekak aukeratu duen mezua. Eman euskara elkarri. Euskal herritarrok elkarrekin bizitzeko hizkuntza izan behar duelako. Elkarri, batek eman, besteak jaso. Batek hitz egin, besteak entzun. Ez dakienak ikasi, eta dakienak erabili. Hori da azpimarratu nahi dena. Indar handia egiten dute
ikasleek, AEKako ikasleek. Ez dakiten edo transmititu ezaien hizkuntza hori arazoen desberdinengatik berreskuratzeko. Izugarriko indarra. Horregatik AEKak aurten erabaki du ikasle horiek guztiak omentzea. Nik egituko nuke jabetu behar dugula ikasle hauek egiten duten indarraz. Indar handia gauez ibiliz lana eta gero ikasten, ordu asko pasatzen. Aldiz guk dakigunok ez dugu hanbeste indar egin behar transmisio horretan parte hartzeko. Beraz, gomitatzen zaituzten albezain bat euskara hori erabiltzea ikasle horiekin eta gure artean. Beti bezala, AEKak korrika baino lehen, korrika kulturala antolatzen du. Eta berrozaren antolatuko diren ekitaldiak hauexek dira. Argazki erakusketa bat ikusten ahalko duzu Euskaltegi Berrian, kiroldegian eta aurre eskolan. Martxoaren 4-etik 16-ra. Batzuk oraindik gordeta bali maituzu argazki batzuk, garaiz zaudete bidaltzeko Euskaltegira edo berriozar@aeka.org helbidera. Martxoaren 2-an, larun batarekin, arratsaldeko 5-etan aurrera Arrapazan eta Miluze antolatuko da. Arrapazank Espainol telebistako Atrapa 1 milion antzeko jokoa antolatuko da aurrentzat, 10 urtetik gorako gaztetxoekin eginen da. Erabiliko dira esne kutxak, zera irudikatzeko milioi horiek, ez baititugu, eta galderak, printzipio gisa eginen da. Hala itasun ondiarekin. Eta gero, aurtengo Miluze, bagizu korrikakari, badera bi korrikakari antolatzen dira Miluze, aurten helduendako antolatuko da. Lehenengo edizioetan, helduek antolatu dute gaztendako. Aldiuntan gaztek antolatuko dute helduendako. Beraz, helduak gomitatzen zaituztet apuntatzea, bai Euskaltegian edo Ikeaeko dendan, Miluze jokoan parte hartzeko. Gero, martxoaren 13-an, asteazkeanekin korrika txikia izanen da. Beti bezala, Urtsintxa aurre eskolako eta Mendialdea eskolako aurrek gure herriko kaletan zehar ibiliko dira. Martxoaren 22-an, minutu bateko eleak. Minutu batean, irako daiteken tekstuak hautatu. Bertsoa, poema, txistea, pasadizoa, izan zurea, izan beste batena. zorroka@topagunea.org helbidera bidali. Eta otsailaren 20 baino lehen. Eta martxoaren 22-an irakurtzera etorri. Poema eta teksto txiki horiekin liburuxka bat argitaratuko da. Salduko da 5 euroren truke eta erabiliko da Zorrokako kilometroa erosteko. Irakurketa Herria Tabernan antolatuko da, arratsaldeko 8-etan, oker ez banago. Liburua osatuko da tekstuekin baita Maite Ramosen obrekin, akuarela edo marrazkikin. Eta hori, besterik ez. Besterik gabe, mezuak dion bezala eman euskara elkarri, eta denok Baionara ere bai. Bukatzeko hori gorazi nahi duzuegu, ondoren eginen dugula trikipotea, eta gero 9:30 afaria izanen dugula Zuralai elkartean. Baina lehenbizi, eginen dugu hemen otamena prestatu dugu,
Orduan orain sartuko gara, zerbait jatera eta gero trikipotearekin hasiko gara. Mila esker.